Azokak atzo ireki zituen ateak berriro eta oso ondo hartu zuten saltzaileek ez ezik Lazkaotarrek ere. Goizeko 11etarako 150-140 pertsona ziren plazan erosketak egin zituztenak. Beraz, ixteko ordura bitartean 200 inguratuko ziren. Datorren astean ere berdin egingo da azoka. Lorazaintza zerbitzuko langileak ere gustura daude. Izan ere, zerbitzua eten egon den garaian kobratzen jarraitu dute. Eta orain, orduak berreskuratu beharra dute. Egunero 2 ordu gehiago egingo dituzte lanean aldi batez, eta larun batean ere etorriko dira lanera. Oso ondo etorriko zaio ordu gehikuntza hori Lazkaoko udalari. Udaberriko loraldian sartutako ordu gutxiak gutxi izaten dira eta. Gainera, denok dakigu zein garrantzitsua den diru sarreretan murrizketarik ez izatea, ezagutu dituenak eta ez dituenak. Aste Santuko oporren ostean, ikastolako jangelaren funtzio sozialaren ordezkoa berreskuratu dugu. Atzotik aurrera, oporrak amaitu direnez, arazoak dituzten 2 familiatako haurrek otordu bana etxean jasoko dute, udalak bidalita. Datorren astean, berriro jai dute ikastoloko haur eta gazteek, baina zerbitzuari eustea erabakiz den. Etxez etxeko garraio zerbitzuari adin handiko pertsona bat gehiago batu zaio. Azkenik, dendak eta pixkanaka irekitzen hasiko diren zurrumurroa dabil, eta udaltzainak ari dira zaintzen dendaren bat irekitzen badute, ari babesgarriak irits dakizkion. Eta dendaren batek ireki aurretik eskuratu nahi baditu babesgarriak udaltzainekin harremanetan jarri besterik ez du. Besterik ez, datorren ostegunean hurrengo bilera eta berriro udaleko prebentzio eta jarraipen batzordearen berri. Aio!